Kaixo, ongi etorri bideotutorialera. Ikasiko dugu bideodei bat egiten. Lehenik eta behin sartu behar gara aplikazioan. Tutorial honetan Zoom erabiliko dugu. Deia egiteko bilera berrian sakatu behar dugu. Bilera hasi sakatu eta deia hasi. Deia bitartean zenbait gauza egin dezakegu. Soinua kendu eta ipini mikrofono botoian sakatuz. Bideoa kendu eta ipini kamera botoian sakatuz. Txata erabili, beste kideekin hitz egiteko, nire pantaila partekatu eta beste gauza batzuk. Kideak gehitzeko, kideak botoia sakatu, bilatu izenak eta kideak gehitu behar ditugu. Deiatik ateratzeko, bileratik irten botoian sakatu behar dugu eta anfitroia bazara guztiontzako amaitu dezakezu deia. Anfitroia zarenean, dei batean parte hartzeko, parte hartu botoian sakatu behar da, zure izena jarri eta bileraren linka kopiatu. Bilerak programatu daitezke, programatu botoian sakatuz. Bertan, ordutegia, iraupena, lekua adierazi behar da eta linka bilera egin nahi duzunekin partekatu. Amaitzeko, gogoratu, beti kontuan hartu behar direlan etiketa arauak. Batez ere, mikrofonoa hitz egiten ez duzun bitartean eta bideoa aktibatuta badaukazu, arropa eta lekua proposa aukeratu. Eskerrik asko nire bideotutoriala ikusteagatik.